Arratsaldeon Gasteiz, arratsaldeon... Bueno, hay una cuadrilla, ¿se apunta una cuadrilla para comer? Hernán, Pablo, Miguel, Rafa, la familia más bonita. ¿Listo? Arratsaldeon guztiok ikusentzule, arratsaldeon Gasteiz, arratsaldeon Iruña, arratsaldeon Asier Belezabal. Arratsaldeon bai, ongi etorri ikusentzuleok Gamarrako rugby zelaira. Orain ez da euririk, Orzadar poli badago, baina zelaia busti eginda. Bai, eta badago eremuak lokatzarekin, ez da? Horixe gizona, balirudike partidoa gogorretik joko duela gaur, lan handia egin behar izango da. Bai, fizikoki izango da gogorra, dudarik gabe. Asier, amabostekoak kantatuko ditugu? Bai, Gaztedialdetik Iker Otxoa, Antia Joritz, Korkostegi, Andres, Julen, Martin, Ibon, Luka, Rodrigo, Iñigo, Eñaut, Taritz. Eta Launikatik, aldetik, Lukas, Gufi, Bonbon, Unax, Porras, Iker, Toni, Mikel, Enaitz, Gaizka, Martin, Lander, Jokin, Pollo, eta Santxi. Bueno, esek amabosteko biak, gaur nor baino norri biliko dira, Gasteizko Unika eta Gamarrako Unika eta Gazte diren partio beti ira gogorra. Eta zelaia dago moduan ikusita badator, Bai. Launikak jolastu zuten azkeneko jardunaldian itxean Getxoren kontra eta galdu zuten 7 eta 29, nahiko emaitza, bueno. Bai, hori da, Norreta Getxoren aurka, bestela Gaztedik bisita egin zuen Kastilla aldera da jipoia jaso. Kriston porrota jaso zuten, 40 puntu eta 12, markadoria... Antxe Unikakoak, beraien abesti klasikoa, beraien jaka delako horrekin. Jaka naparra. Unikarra. Epailearen izena ez dugu esan, ez da bai. Bai, da Elena Moro. Bueno, Gaztedik baloia eskuan, Gaztedi tabernaren aldean, eta Unika kas aldean. Ia ba. Baja ugari Gaztedik. Bai, min hartutako asko eduki izan ditu. Gogorra izaten ari zaio Gaztedik, urte hasiera hau. Ordoa Luka, baloiarekin, terako du, bote prontoz, ordoa baloia, sakea txarra, ikutu du Korkostegi eta aber zer ustartzea. Eskatuko dute Launikakoek, bai. Lehenengoa? Ustartzea. 0. segundoan. Ez da pasatu demorarik eta ja, lehenengo. Ikus dezagun, indarrak nola dauden, batekiko eta bestearekiko. Bueno. Hor daude, mele biak, bata bestearekiko. Enaitzek, baloi eskuan, tupustegin erori, eta ostiko librea. Bai. Atera du Askar, Mikelek, plakaje ona, guain Gaztedi defentsan, aldezkerratetik, hor sartu da berriro lurera. Zela erdian jokoa. Ordo Porra sartu da, ondo plakatuta, guain eskura jolasten. Defensa ona. Bai, presioa ederra. Metroak irabazi egin ditu, Gaztedik neste baloirik lortu ez. Atera da. Arazoekin, kontuz, Unika. Presioa, kontuz, Horiker. Lurrera. Unikak ez du metrorik irabazi.
Bizkarreko jokaldia galeraino. Zelai erdiko marra zapaldut, baina kanpora. Kanpora. Lehenengo eskasak Gaztediren alde. Bueno, Gaztedik defensa ona Bai, presioa lehenengo jokaldi ugari. honetan. Naiz eta ustartzea galdu duen, nola, Bai. ostiko librearekin. Zelaia ez dago Ez, baina biontzako. Hori da. hori. Hortuxa, Lehenengo Xabi Antia. eskasa, Gaztediren aldekoa. Jubiño, Xabi Antia. Baloi eskutan. erdira bai. Bigarren saltatzailera, Julen, ondo. baloi garbia. Han, erori da baloia, baina jarraitu egin behar da. Gaztedi baloi erori egin zaio, eta epaileak abanta. Bueno, hori bagenekin. Hada, zelaia zikin egon da. Naizta erurik ez dagoen une honetan, Baina lokatza, baloi ez dago. Baloia- Eta bai, baloia bustixa eta kanpoan jokatzeko gatxe. Zaila da. Baloia alai. bueno, baina bi taldeak ohituratuta da. Bai, daude. bai, bata Gasteizkoa beste Iruñakoa. Biek alabia bakite zertan hemen ibiltzea. Enaitz. Sartu du baloia, irabazi du ondo, jokaldi prestatuta, ondo doa, adi egon, plakaje ona, ederra, Baina ez kontu dute zor, hartzen baloia. baloan Garbituta. kanpoan do baloia ez, Bueno. atera du, Oi, ez du plakatu. Orain bai metroak irabazi ditu unikak. Abil. moitu oso ondo Urrunean. moditu du baloia eta ordoa kontuz, Handia sortuta, 22ko barruan. ikusi Atzera behar, jarri zaiola. bai, jarraitzen du, baloi bizia, Bastedik berreskuratu du. 22koan, Gazteiren 22koan. Ea zer erabaki. baloia atzera, Luka, Luka Kostikoa, ostiko ona, itzelona. bai, Amarreko marraraino bialdu du baloi hori. Askar erabili du unikak. Baina plakatu izan da, atera duten tokitik eta atzerago. Defensa bikaina Gaztedik. hor jarraitzen dute launika beste fase bat, Metrotxoren bat irabazita gero, aurretik doa biltza. porra sartu da indartxu, Gaztedik baloia bai, berreskuratu. arrapatu, Andres Diez, Andres ondo da bil. Gaur, ez da gizen zaitu. kontu zor, bai, plakajeta hori pixkat berandu etorri da. Ah, ez, Nonbait. izan du, ez du Ez esarkatu. dituela besoak itxi. Bai, Ba hori sepita. zigor golpea, eta hor doa Luka, Partidoko lehenengoa. baloia 10 metro irabazi ditu. kanpora, eta aterako du Gaztedik. Hori etzen ba, ona ekartzekoa. Eskerreko aldera eskumatia izan da zelaiaren erdi-erdian. Bai, bueno, baina, Bai, norbera ez dago zelai barruan, Hori eta da. barruko erabakiak barruan hartzen dira. Xabi Antia berriro. Xabi Antia. Lehenengo tuxa ondo irten da, Bai. Ea, bigarrena nora doan, Gazte irekiko. atzera, hirugarrena. ondo, Ibon, Luka, ordo Rodrigo, atzetik, Eroso jokatzen Gaztedi atzean. Eraso oso polita. ordo Aritz, Fijatua, Omar, Aritz, baloiaren bai, amor, itzel askar, tximista bezain askar, eta bere entxegu eritxiko da, bai, lurreraino heltzen bada. Ona! Gaztediren lehenengo entxegua, eta ez da tutxa atera, eskasa atera, eta entxegua. bai, Jokaldi bakarrean. eskura jolastu Ona. dute, oso ondo, atzetik, Bai, bai. Eta- Zelai erdian jende ugari pilatu dute, non baloiak alaiz jarraitu duen egaleraino, eta gure egalekoak, Gazte diren egalekoak nonbait, entxegua, bikaina. ona jokaldia, Bai. 5 puntu Gazte diren alde, 5 minutu pasatu dira, Ba, hola segabiltza, segarren minuturako. baina ostikoa Luka, Hiltasuna gamarran. eta ez du gauzatu azkenian,
Bost eta utz, Bost eta bapes, bost eta esperantza. 6 minutu, Bai. guaindikan launikak ez du... Unikake bi baloi eukitu erasoan eukitzeko, baina ez du metro handirik irabazi. Ordea Gaztedik ere bai eukidu pare bat, eta tuts honetan lortu den txegua. Ikusi beharko da, zer datorren. Bai. Ez da adierazgarri. Hor, gaizka, luze jokatuz, prest, eskerra, bai, Berak eraso, oso ondo, katu, bakarrik dabil. kriston abiadura, ostikoa, Esku ez da eskura irten, balio. bai, eta guain ikusi du zuloa, Atxikatu egin du baina. Horratxe. Aritz. Gaztediren eraso. aritz, lurrera, Baloia, bai, jolasteko Gaztediren. prest, alde Gaztediko itxitatik, gehiago. Hori da, pitikote. Jubi, hausart, metro pareo tira basita. Andres. Ardatzetik Andres. Zutik. Laguntze eske eta laguntze iritsi da. metro irabazi, Gaztediren baloia, beti ere itxitik. Nora da bera bakarrik. Ibon, Harrapatu dute, baina baloia argi dago. ostikoa, Hamarretik Omar, eta bat korrikan, Omar. Oso ostiko pizkat, komplikatua, bai, motza, defentsarentzako. motza Ondo geratu da, ibili iskin. Oso ondo, ez dago abantikor. baloia bizi, ondo, jarraitzen du baloi Bai, epaileak ez dut usik ikusi hor. Omar. Arrasainak adirazi duen. Itxitik berriro. Itxitatik. Bitu, eta tuxa, Gaztediren alde. Ibon saiatu da, baina ez da irten jokaldi hori. Eskasa, Gaztediren Lastima. alde. Bueno, nahiko jokaldi nahasia, osorik. Bueno. Ezkerraren korrikaldi luzea, ostiko neko ustela esku-eskura eman dio. Bai, Eta gero ostikoka ebili dira, komplikatu da. Eta, pixkat nahaztu dira, eta 3 minututara aurkako lerroan, atzera. hirugarrenera. Ondo, Rodrigo. Inigo, lurrera joan da, Baloi horri, erori da. a ver zio zer Bai, erori pitatu da. du Elena Morro, bai. Habana, eta beste uztartze bat, Bueno, launik alde. nahiko partida garbia zelaiaren egoerarekiko. Bai. Joko eskuduetara, ondo joan da, bitaldeak, ibili bitaldeak, dira. Bai, bai. baloi kontrola ona. Horixe. Nesta horrein hori zaion, Gaztediri. Ia, ba, bigarren uztartzea eta bigarren hau ere unikaren aldekoa. Ordo, Enaitz, Enaitzek, sartu du baloia, bai, irten da, garbi baloia, Ondo, bere lekuan geratua. Inigo defentsan, saiatu da Martin, baina azkenian ez du lortu aurrera joan, ona defentsa Andresena, Epaileak abisatu dio. Eta zer pitatu du? Ez du adirazten. Hona izaten da. Adiraztea. Uztartzea. Mola zela esan du. bai, eta baloi ez dela irten. baloia ezen jokoan, eta Ba, Andresek baloia berreskuratu du. Zutik egon da. Ona. Andresek 10 minutu hauetan protagonismo eukidu. bai, Erabakiona, nabari da urteak dituela. arazoak, Eta Rubian badakiena. Aldaketa bat? bai, norbait joan da kanpora, Bilartutako bat. eta sartu da Bruno. Bruno. 22. zenbaki horrekin. Lehenengo uztartzea, Gaztediren alde. Andresek irabazitako. Hor da Ibon, sartu du baloia, bultzatzen launikak, ondo atera du. Gaztedik baloi atera. Itxitik. Oso eraso ona. 7 metro irabazita Gaztedik. Bai,
argi sartu Epaileak da ikusi du. lateralki Jokos eta kanpokoa. zigor golpea Gaztediren aldean. Bigarren zigor kolpea eta biak Gaztediren alde. 10 minutu Luka. hauetan. Ostiko ederra, ederten, Baina ez du atera. bai. Helenaren Bai. Kanpora jo duela. asmoz, esan dugu bai. epailea. Esan du baietz. Ostiko ederra, metro Bai. asko irabazi. Metro andana irabazita gero, bosteko marran, unikaren entxeguarekiko bosteko marran. Hori da, aukera polita. Baina, bai, holaxe. Argi ikusi du eta hartara pitatu. Eta ez da baidarik hemen. Jubino, baloiarekin. Fabriken aldean. Eta ez igetilekuaren aldean. Bosteko marran, kaseko aldean. Eta horrengoan, Atzera, hirugarrenera berriro. Lautik lau irabazi. mola, aurrera Gaztedi, Eta? oso hurbil, Etxegua. ikusi behar. Ez. Ez, Ostopatua. bai, geratu da baloia, Baloi estopatua, entxegu marra Eta? barruan. Hogeta bitik. hogeita biktik ez, entxaiuko marratik. Arrazio guztia, okazu da, Bueno, eta ostiko hauek, motzak esaten dira, eta aukera kontraerasoa egiteko polita. Entxegu marratik, erdiaretik. Horra, luze, Luze, amarreko marra gaino. ondo hartuta baloia. Gehiago zabaldu. Eraso. Ibon. Berte plakak eta pixkat barrura baloia. Jubino. Ederki, Oi, kontuz. lapurtu egin dute. Ordua epailea. Zuzenean erazten, oraintxe Habana. adierazi du. Habana eta aterako du launikak. Hori da. Hasierako pase hori ez zela ona eta. Bai. Unikaren aldeko hirugarren ustartzea. 13 minutu, bosta utz. Gaztediren alde. Bai. Nahiko alai da bilbaloia. Jokoa launikaren zelaian. Bai. Ordu laurden honetan unikaren zelaian jokatu da gehien bat. Baina unikak baloi eduki duenen arrisku ere sortu izan du. Ez halako arrisku handia. Egia da, Gaztedik entxegu bat eta ia beste da lortu dituela. Nola nahi ere, partido neko parekatua. Gaur gorkoz. Ondo irabazita baloia. Ostikos. Luka Prest. Ondo. Pase ederra. Benetan ere. Aritz. Ikusi dolekua, aber, ostikori, ez. Zuzena eta Eta ez du orduan, metrorik irabazi, unikarentzako baloia ostikoa jo duen puntutik eta tuxera. burua altzatu du, ikusi du, Bai, Baina- erabakia ez txarra. ez da eten. Ez zaio atera. Erabakia txarra ez izanagatik ez zaio atera. Bueno, holaxe. Hor norbera, egun behar. Ia. Hirugarretutxa, unikak irabazi. Baina, mina hartu du, gertatu da. Bakarrik hori da, ero... Epaileak denbora eten du, ikara izan da gehiago. Bueno, jaiki da azkar. Espektakularra izan da. Baina minik ez duela hartu dirudi hori gauzik eta honena, eta ze pitatu du. Bale bat, Habana igual, egon da. Berak eten du, Bai, gelditu du partidua eta bai. Ez zaio gustatu ikusi duen hori, eta egia esateko, ona, bere onera, epailearen alde esan beharra dago, arriskua ikusi duenean, persona batekiko, gelditu du partidua. bueno, ustartzea, Berriro arazoak, uztartzean, bai.
Zelaia dagoen bezala irristatu eta... Bai, bestaldian jarri da, Elena epailea, Elena Moro. bestie ikuspena eukitzeko. Hiru denporak, enaitzak baloia barrura. Argi baloia. Hiru laurdenekoan. Ez du eman, plakaia. Erori da, ez da erori. Keinu egin du, geratu da baloiarekin, eta Baloia horrela. geldirik. Defensarentzako denpora ugari. Hala ere, erasoak metro pare bat irabazi ditu. Berriro ere, kanpora baloia. Oraingotan beste metro bat irabazi dute zela erdi inguru honetan. Baloia Atzeraka, kanpora, kontuz. nahiko zikin. Zerpitatu eta ustartzea gaztera da, abant. Bueno, bai, nahiko zikin baloia, nahiko zikin zelaia, hori gertatzen da. Hauxe da gertatzen dena, bueno, Ez da gorratxa jolasteko zelaia. inendik inora. Hala ere, nahiko parekatuta egon arren, dirudi gaztedik agintzen duela pixka bat. 60-40. 55, 55. Oiba! Kontuz, laportu dute, Gaztedik. ostikoa, orduaritz, Erne, Aritzek ez dakiz eregin. Baloi Omarri. Omar. Korrika. Omarrek ostikoa. Ostikoa... presioa gaztedik, ederki bon, Onna. sartu da Estado albotik, bai. Argi eta bargi, Ados. sartu da albotik eta 10 metro gehiago. Itzeik Bai, horrek? bai, hori Hori horrela da. ezerretarako balio duri, badakigu. Ba, lehenengo zigor kolpea. Zelaia dagoen moduan, 18 minutua. Lehenengo zigor kolpea. Oso- Bitatzea oso berri polita da. Orduan, Eta eskasi. gaizka, 20 metro irabaziz, launika taldea, Hogei bat, bai. eta ordua Gufi. Bueno, unikak Franco dauka lehenengo baloia. Bere erabakitzeko Bai. zerrekin. Aukera eraso jolasteko, naparrak, Bai, gero. Ia zer dioten hiriburukoek. baloi guztia, lokatzarekin, garbitzen ari da, bai, hortxe doa. Zera, kontuz hor sartu du oso ondo. Onda! Gazterek irabazi. Berreskuratu du Andrés Díaz, Andres Díaz. baloia hurbil, hor Xabi Antia goian geratu da, baina aurrera joan da, ederki, Ibon, Ausart. pixka plakaje hori, pixka goruntz joan da, niretzako. Are, zabalean gazte, Eskuetara. defensa ona. Inigo, Hala ere, metroak gaztedik irabazi. Hiru, heldu dira laguntzak. Ondo, laguntzak gehiago. alde txitatik, erasoa gaztedi, Eta Baina- jarrai. ondo defentsak, hurbil, Otsoa, Otsoa Kriston goderi eutxi. plakaketa. Ibon, Ibonek zabaldu. Inigo luze, Zabaldu Aritz, dago. Hiru gehiago dira. bai, Ona, jarraitzen bera du, bakarrik. pase ederra, Arratzean, bi lagun dira. Jubino baloia gorde. Omarrek laguntza. Ibonek baloia atera. Hor dira. Ondo, 22 marra zapaldu eta pasa. Ibon. Ahi bala. Kristo kolpe hartu du. Omar. Omar Ausart, den txiki horrekin. Ibon. Ibonek Andres. Andresek ez dako lagunik, bai, bat. Ona hori. Aurrera gaztedi. Gaztedi pare bat metro irabazi ditu ja. Etxegutik eta 10 metrora. Atzera oloia, zabaldu, ez dute plakatu. Barrura! Eta gaztediren etxegu berria. Nondik hasi den jokaldia. ederki jokaldia, Eta
baita beraien 10 marratik hasi du jokaldia Gaztedik eta araño amaitu. Pazientziarekin Entxegoa mugitu du baloia, jaunda jabe, eta azkenian bai gizona, erabaki zuzenak hartzen eta laguntzak leku guztietan. Jon Korkostek izan da Entxego egilea, bigarren lerrokoa, age artean. eta jokaldi ona, Lukaren jokaldia, Bai, oso solidario Gaztedi, esan daiteke. Jokaldi honetan behipein. bai, laguntzak egon dira, Leku guztietan. Eta ez bakoitza bere postoan, baizik eta bakoitza zegoen tokian. erakarri du defentsa eta Bai. bakarri geratu da. Kirol honetan noixe gertatzen da, ez plakatzen espaduzu ere. Saia. Bai. Eta barrura, beste 2 puntu, 15. 22. minuturako Gaztedik entxegu 2. Unikari ez digo gauzan dirik ikusi. bai, bueno, baina nahiko parekatuta dago partiduan niretzako, Bai. Fisikoki eta Bai. Bai. Baina bi entxegu horiek Gaztedin alde erori da, unika ez da heldu Bai, Gaztediren defentsa. hogeta bira, ez. Hori ere bada esanguratxu. Gazte 3 bidra heldu da, eta birritan entxegu. Eta bueno, baloi jabetza ba Bai, nahiko nik berdintxu esango nuke, bai. parekatuta, bai. Are, ostikoa zoiari. Luze, eskatu behar da, ondo. Ondo hitz egin. Are, zabaldu behar. Eraso. Ordo, ezkerra berriro, Eskerra, oso azkarra eta bai. bizia da. Rodrigo, Estutu bai, apurtu du defentsa. Bai, launtza berritu. Eitzi zesku. Baloi egorek. Eta Sigor, kolpea. Bai, garbitzen hori. Bueno, zer ikusi du? Epaia, nik ez dakit. garbiketa hori igual. Ez dela zer izan. Ortodoxoa. Bi Sigor kolpe, Gaztediren aurka, eta hau estu. Bai, azkenian, zapaldu du marra. Hase suerte txarra unikarena. Oso polita etera baitzaio jokaldia. Beste aldaketa bat. Bai, ala. Bai, Unikan alde. Eta zer da? Min hartutako Blat zero? irten da, eta ez dakigu zein joan da kanpora. Bi aldaketak egon dira. Teknikoa izango zen, edo fisikoa. Ez duzte, fiziko dirudi. Ia, eskasa. Gazteiko eta biko barruan. Entxegutik eta... Teri, 20 metro. Unikaren alde. Eta Gaztedik irabazi. Jubiño, Indartsu. baloia, eta metro batzuk. Are, kanpora. Julen, Julen bakarrik. atzera Andresen plakajea. laguntza. Andresen laguntza aski izan zaio, Bai. ez. Baloi erori zaio. Morok zerpitatu. Abana. Bai. Gazteiren aldekoa. Bai. Ni beste gauza ikusi dut, baina Gazteiren aldeko ustartze bat. Tuxa izan den tokitik eta postuetan. 22 marratik, Gazteiren 22 marratik eta 3 bat. Igor, baloiaz. Ustartzea. Lehenengo, bigarren, eta hirugarren denbora. Banda, eta beste ustartze bat, Bueno. Gazteidik galdu duena. bai. Azerre Zerra ostiko kolpea, bai, ostiko geratu hori da, bai. Sartu du eskua. Han, eskura. Azkar atera du. Aukera politia. Eskuan jokatu. Oso ondo driblina. Metro andana irabazi. Gehiago korrik egin alde baterantz, baina bueno.
Hogeta beko marran, unika, antolatuta. Gazteiren defensa, ez da txarra. Unikaren erasoa. Han baloia Txar. galdu dute, Bai, kontraeraso zabal baloia. aukera, Andoa, albos korrika egiten, berak zulo bai, topatu. ordoa, Zelai osoa. badoa. Hor, Martin Ezkerra, Kriston abiadurarekin eta entzaiu bikaina Bikaina. jauna. Otxoa eribeko kemandako pasaren ondoren, berak egosi, berak jan. Zerrako, zelako korrikaldia. Bestelakoa. Hogeta biko marra barrutik. Baloia berreskuratu gaztedik. Otxoa eribeko hori eman, otxoa eribeko ezkerrari, eta ezkerrak korrika eskerrak ederki egin duena. Handira, 5 puntu geixio. Unikaren eraso etzen txarra, baina han, gazte diren hirugarren txekua. Genian, defentsan ez du ondo itxita defentsa. Eta Lehen esan dagoa, plakatzen ez bada... Han makario, egin duren bat. jokaldi oso ona. Oso ona. Espektakularra bai. Bizi-bizi Bixi bai. eta Lukaren aukera 2 puntu gehiago lortzeko. Ba, ez du lortu. Ama zazpita lapez. Hogeta zazpigarren minutu hontan. Bueno, eta sailkapenean Salkapenari dagokionez, gaztedik bestelako Gaztedik- hutsa egin zuen aurrekoan arandan. bai, laugarren postuan dago, Bai, 5 irabazi 6 galdu, hirugarrenari ez dakio, ezin dio eskurik sartu. eta launikak 7. postuan Baina unik ezin daiteke jetxi, 12 gala. puntu eta 2 irabazi Ui. eta 9 galdu. Habana Julenena, Bai, baroi komplikatu dira. Ez dira erresak, bai entrenatzen dira. Bueno. Beste ustartze bat, eta onango hau ere unikaren aldekoa. Hiruar. Ia zer datorren. Baloia sorteo. Gaztedik bultza. Baloia ala ere unikarena, garbi. Zabaldu baloi hori. Ederki plakatua, zela erdien, ez dute metro egira basi. Orain galdu egin dute. Andresek, horrean, baloia, Andresek berak berreskuratu. ordoa Jubiño, Xabi, plakatua laguntza eskaintzen oso ona. azkera atera behar da eta Bai, zigor kolpea, gaztiren aurka. ez du askatu baloia. Dirudienez, Gaztein aurkako hirugarrena. Bueno, polita zen, baina... Ia ba. Metro batzuk irabazi ditu. Jode. 30 bat metro irabazi ditu gutxienez. Ia ba, zer datorren. kontuz bai horrekin. Jarraitzen du launikak eraso. Martinekin, lurrea joan da. Azkenian berak geratu da baloia. Han. Ez. Urduri edo. Ba, hirugarren postuan Bilbao, dao, 39 puntuarekin. Eta bai. Geratzen dira 2 partidu.
Baina, handik esan. Kaixo, Mikel, zer moduz? Argirik ez daukanari piztu inbersizkio. Ia da. Horren gustartzea. Gazte diren alde. Hauzi izango da. Zazpigarra. Ibon, Gazte diren aldeko. ondo irabazita, gustartzea, Ibon Eraso, Lukarekin, Zabalean. Aritz, Aritzek denbora eten du. Lurrera. Bai. Ostiko gora, Ez da txarra. Presio ona Omarrena. Omar, Ez da iritsi. Bai iritsi da. Eta hirugarren lerrokoak ere bai iritsi zezkio. Laguntzak. erra Hortxe. presioa. Unikaren 10 marran. Baloia. Presioa baloiaren gainean. Ondo 8 beko. Metro bat irabazi du, 2. Baloia barrura, 10 marra, zelai erdiko marrar iritsi da Unika, aurretik gaina. Zabaldu du baloia. Beste metro batzuk irabazita. Lurrera. Bai, eta zigor kolpea. Oso zorrotze. Gazte diren aurka. Ez. bai, Zera dire zidu. bai, pantalla edo adizkidea zegoen ez. bere aurrean. Ez. Unikaren offside. Unikakoa zegoen baloiaren aurretik eta bere aurka jo du. Ez du pitatu pantalla betxik eta offside. Baloiara egin. Ondo. Fina gero. Dena ikusten, no? Ondo. Hogeta 12 minutuan gaude, Gazteriren aldeko laugarren zigor dute. 17 utz, Gazterien alde, Mazazpi eta hotz bai, eta unikak ez du oso handirik erakutsi. Gazterik... kontuz babearekin, Bestelako egurra eman diote, Baina- Iboni baloi zikinean. Baloia, beti ondo Gaztedik. babestu du baloia. Gorri belt. Orlana eta Zigor Bai. kolpea Gazteriren alde. gainera jaurti da. Askar atera du, ez dugu 10 metro eta kontuz jokaldi horekin. Zer da, minartu da ez du. Txartel horia Kapitaina. atera dezake, Kapitaina ditu du. Elena Moro epailea, ez egoen 10 metrotara, eta plakatu du Iboneri eta bai. Azalpena jokulariari eman dizkio, eta ese kapitaina. 10 minutu, 10 minutu. Bat gutxi hori. Unax, Unax, 10 Kanpora. minutu kalera, horrek esan edu Gaztedi, 10 minutu ibiliko dela, atzeden hartzera, pensatzera. 10 minutu ibiliko da, jokulariak gehiagorekin. Bai. Hartara, lehenengo zatia bukatu, eta begarna hasi. eta hori aprobetxatu egin behar da. Bai. Zigor golpe hori, Ibon San Mateos Ibon San Mateosek, askar ibili da, atera du, asti ibili da bai. eta 20 metro defentsa irabazi zegoen, ditu, 5 metrotara, edo lau, hausnarketa, bate jakin. Bai, lehenengo zigor golpea, Ibon San Mateok ederki bidatu du. Bai, gizona. ederki irabazi Gaztedik, Rodrigo, atzetik, Luka, Aritz, Aritz sendo gaur, bai, Inigo, Tau sartu pase hori ematera. Orain bai Ibon. Han, Zabaletik, berriro ere. No! Bestelako lana. Ai, metroak irabazi bai. zepena, Hobe izaten da metrotxo batez irabazi, ez du baina askatu, baloia salbatuta eukitzea. Bai. Azalpen eske, baloian kolpe guztia. Laugarren zigor kolpea, Gazteiren aurka. Pena, entxegutik eta urbiltze belako. kriston aukera galdu du hor Gaztedik. 25 metro irabazi eta Unika. Gaztedi ondo, ez da dila fila baina. Ez da dila fia gauzak garesti izdetzen direla, fiatzen zaren.
Partido nahiko garbia, zelaia dagoen moduan ikusita. Bai. Hor Tuxa. Gufi aterako du. Aurrera. Baloi zikina. Eta baloia unikaren. Azkenian jarraitzen du jokoa. Hor Gaztediko presioa. Bai. Baloiari. Kontrarraka. Unikak metro batzuk galdu. Kontuz hor. Atzera baloia, ostikoz, Baina ez da irtengo. Atxikagarria, bai, oso irten da. ostiko polita zelai erdiraino. Ederra, ostikoa. Jolastun du Askar, eta ordo Aibon. Este, nik hor Gaztedik ez dituen galdu 40 metro. Bai. Kontuz. Plakaje berandu, ailegatu da, Bueno, defentsorea pixkat eta hori Elena ikusi du Moro epaileak. bere aurrian zegoen. Ez du nahi Hala arazoak ere, epailea. Gaztedik tutxo batera duenerako askar atera. 4 minutu falta ziren Bai. lehenengo zatia bukatzen. 17 puntu aldetik. Bai, hobe. Pulsazioak apurua jeistea, ez dator txarto. Gerora hau gertatu da. Hori erabaki bat izan da, jokolari unikaren berdezko, bueno, beltzezko jokolari baten erabakia izan da, golpe hori, baina hala ere, Osea, arrisku handiak hartu ditu Gaztedik, 4 minutu faltan, 17. Eta beste txartela. Beste txartel horia. Iker kanpora bar minutu. Bi txartel horia atera du Elena Morok. Zurrotza, gero, epaia. Bai, baina Holaxe. Denontzako berdin bada, aurrera. hori da. Holaxe, denontzako holaxe bada, aurrera. Zela herrian, Zigor golpea. Luka. zela herritik, Baloi kanpora. hori da. 30 metro bat irabazita, 25 metro irabazita, gutxiz gora bera. Eta orain baloia Gaztedirentzat. 38 minutua. Gaztedik baloia, eskasean, Launikak bi jokalari gutxiago. launikak bitu, pilari gutxiago, ero sartu da bestea. Goenik ez. Horixe. Xabi. Aukera, gaina Gaztedik. 22,5 kanpo, parea batrotara. Gaztedik horren gontan zer egingo da, atzera berriro, ez dira atzera. Lehenengo nostu batera jokatu. Bigarrenera berriro. Ondo korkos. Bultz, erori. Urrera. Baloia zabaldu beharko du, ke? Denpora luzea. Nahi du, baina ezin. Pixkat. hori zaio. Lo hartu du Luka. Unikak, baloia. Unikak bikain berreskuratu baloia. Eta metroan dana irabazi. Zabai herria bitxi baitea. Bi kutxo horrekin. Zabaldu, denpora luze eman da. Baloi pase txarra. Kaskarra. Baloia gainetik kendu du. Eskatu du Omarrek. Omarrek Ordo. begiratu, Omarrek erabaki, Omarrek aurrera. Omar bakarrik, Omarrek dantza. Omarrek esku bakarrean baloia, Omarrek berak egosi berak jan. Omarrek aurrera, ez da plakatu aixan. Omarrek irabazi ditu, 50 metro bera bakarrik, Ibon. Ibon Petule. Ibon Berriro. Ona Korkos. Korkosek hausart baloia gorde. Neseta jaso ditu niru plakaje batera. Bueno, hori bai dela sarrak berri. Eta baloia, aiba, zigor kolpean. Zeitik. Ez da gehi, ba. Ah, Lurrera jaurti da baloia berreskuratzea eta bai. Elena Morok. No, que erabaki du, zigor kolpea. Jokaldia espektakularra izan. Kriston jokaldia egin du Omar Laminek. Trebea jokalaria. Kontuz. Bai, eta zuloa horatzian. Baina ez du atera. Ordoa Javi Perez. Aritzen entzat.
Horaritz. Estoa aritzen ondotik. Rodrigo atzera. ondo geldituta. Eta ez deritxi, Javi Pérez, zelako joan. Jubiño. Javi Pérez, baloiarekin. Andoa Aurrera. bera bakarrik, ostiko. Ostikori? Bai, pixkador, ez dakit ba. Ona. Presioa gaztedikoa. Gaztediren presio polita. Hala ere, ausarte eukidio unikak. Unika, bere goeteko marran, zerbait antolatu nahiean. Ostikoa, bueno, baloia txikatu, eta eskerrak eman barko du unikak. Bai, Partida bukatu delako. Lehenengo zatia, 17 utz. Da horrekin. Bueno, ba. Bueno, gaztedi nagusi, askogatik ez, baina markagailuan zeharo. Lehenengo zatian, bintzat bai. Neko gorri belt. Ikusi behar bigarren zatian zer gertatzen da. Ordura arte, ikusentzuleo. Bai, gero, eta agur. Agur. Ia ba, bigarren zatiaren hasiera. Bai, arratzaldeon berri. Sartu da? Dena prest. Zer dira, 14 orka? Ero, 13. 13, momentuz. Ostiko agora. Ederki. Egalekoak, hausart. Ondo inaut. Luka. Baloia zabalduz, atzera, bizkarretik. Atzetik. Eraso polita, zabalean. Ederki. Gaztedik metro batzuk irabazita gero. Baloia utzi jaso, altxatu, jaso eta joan. Ibone pase zabala. Kontuz. Bestelako plakaje polita. Hori da. Hala ere, gaztedik baloia zabala. Baloi bizi, Adrian. Atzerun joan da. Atzerantza esan du epaileak. Baloi bizi. Aritz, bai. Baina orain, pantalla. Pantalla negabekoa, hartara, gustartzea. Bueno. Zigor golpea. Zigor golpea? Bai. Netako. Hemen albontan ez dago inor. Ez, ez. azkenian ez. Uztartzea. Txo. Osea, bai, keinu arraroak egin du, eta Bai, baina azkenean. argi ez du adirazi. Horentxe bai, uztartzea.
lehenengo uztartzea, unikaren alde. Zelai erdinguru hontan. Blaz, baloiarekin, kontuz. Bai, bultzatu du oso azkar. Lehenago sartu dira. Eskura, jolaz. Pase kaskarra azkenean. Eta kanpora irten da baloia. Bai. Aber zer adierazi hartu behar du. Bai, ez du, Xabi. azkarri, kanpotik begira gaudenok, ez dugu ikusten epaileak zer esan duen berandu arte. Bai. Bueno, azkenean uztartzea, Bai. Gazteiren Nele, alde. Gazteiren alde. Gazteiren alde. Iboneko aloia. Uztartzea. Beste aldaketa bat. Ez. Ordo Gufi. Iboneko aloia. Gazteiren aldeko uztartzea. Bigarren zatiko lehenengoa. Are. Bultz Gazteirik Ondo. eta irabaz. Rodrigo. Oiba, paseatzen txarra ba? Ui! Ze lastima. Hor abana Baloi pitatu hori. du, baina offside pitatze ere baseukane. Esala. Azkeneko uztartzean ikusi dugu Gazteirik Bultz egin du bai. Eta baloi ondo irabazi, hala ere, erorien zaie. bueno, jokalari bat berreskuratu dute, Naparrak. Baina, amos, daude, ez da, hiru, lau. Amazazpita utz. Egia esateko partidoak eta markailua bat datoz. Partidoa eta markailua biak bat datoz. Gaztedi bultza, Gaztei bultza ondia. ondo, defentsa, bai. Ona. Eta Baloia. baloia unikarena. Bai, zigor golpea. Ez du askatu baloia eta beste 10 metro. Eta amarnata. Elena Morok, Pitatu den bigarrena, Bai. horrein gontan unikaren orka. Bai. Gauza horiek pitatu behar dira. Zoritxarrez, egin behar dira pitatu. ordo Luka. Baloi kanpora. Epailea ez nahi du arazoak eta Ez, argi dago. Jakinda Gaztedi, unika Gaztedi. Partido oso gorrak izaten direla, epaileek badakite, arazo gutxi. zuzen ari. Bai. Zorrotz eta zuzen, eta txorakeri gutxi. Xabi Antia. Hor bokatzailea, baloia askutan duela. Uztartzea, Gaztedik irabazi. Komplikazio handiekin. Kontuz hor. Parkatu eskasa. Kontuz hor. Aurre aurrean do epailea. Bai. Epaia guztia ikusi du, eta orduan etzeu zer ezin dut. Baloi hori neko Eta txar. bai, zigor golpea. Zigor kolpea. Abantaian zegoen Jubiño, jolasten. Hor aska. Jubiño. Eta 10 metro gondira. Ez, baina bi aldiz. Hor saiatu Ni da. hartzeko moduko jokoldi bat. Bai, baina zutik dau. Ona. Ostikoa. Ostiko, ikusi du erabaki lekua, ona. hor aritz. Beste ostiko bat. Bai. Bizkarra hartu du. Presioa aritzek. Kontuz Aritzek hor, berak. Bladek. Ederki presioa Blada aritz. arazotan. Kontuz baloi horrekin. Beste Ua, keinu bat. Kelo frivolite. Kriston arriskua. Hor launikak. Kontuz. Ostiko azkenian eta bai, arriskua urrunduz. Bai. Eta Ostiko ederra, ostikoa. Bikaina.
Gertasi zaioken honena unikari une horretan. Gauzak zede moduan. Kristo presioarekin ibili da, eta Bai. Han, unikako 15. Zera iratzera. Ui. Neko desorden handia, bigarren zati honetan. bai, momentuz 5 minutu eta ez du ikusi Eraikitzeko moduko jokaldirik ez du. alboko sakea, atzera, eskerrak, Hirugarrenean beti ere. bikain. Keinua, Ibon, eta berriro beste Habana, Lukari erori zaio baloia, Bigarren zati honetan Gaztedik galdu duen bigarren baloia. beste mele bat, eta, bueno, uztartze honetan, ikusi behar da berz, bultzatzen du Gaztedik, edo ez beste, Harrigarria izan da aurrekoan Gaztedik nola egin duen bultz. bai, Inigo Martínez kanpora, eta Tomi Barrura, Zelaira? bai. Atxedena Inigo Bigaren. Martínezeket, Egalean, ero? Ez. Lehenengo bigarren zentroa. Bigarren? Bigarren. Bigarren erdilari, marren laguntzaile. Sekulako denboraldia egiten ari da Inigo Martínezek, Bai, ez da, Gaztedi oso gazte ikusten ari gara aurten. eta denboraldi hontan saltu egin du Inigo Martínezek, eta Lehenengo taldearen maila hontan. Uztartzea, unikaren ez da. Enaitzeko, enaitze ez da. Blat, Blat, berriro berregitea. Baloia. azkenekuan bultzada bikaina Bueno, Gaztedik, harrigarria. eta Zelai, guain ez du ikusi partidu guztian. ikusi behar Ia. Bigarren ustartzea, unikaren aldeko hirugarren ustartzea, bigarren zati. Baloia unikaren. bueno, eta guain bestaldera zigor golpeak, niretzako, ba, irriz Bai, da. Eta kanpora bota du, Gaztedik, irutik bi irabazi ditu bigarren zati honetan. Bitik bi. beste aldaketak, Aratz Vitoria Barrura, Oier Montalban Barrura, Errotalban, gazte oia. Julen eta Ibon lan bikaina egin dute, eta kanpora doa. Lan handia, Gazte diren horrelariak lan handia egiten ari dira. Ia. Uztartzea, eskasa, Gazte diren alde. 15 metrona. Haure hirugarrenera. Eta garbi irabazi, bultza Gaztedik. Mol horretan. Goitikako uztartze horretan. Aurrera, metroak irabazi. Bultz eta bultz. Eta barru! Etxaiu. Hori bai hori, hori bai da. Lan ederra, aurrelariak, eta barruraino sartu dira. 15 metroko mol hori. Beste entxaiu bat, atzein izan da. Hori Bai, gozagarri. Baita, sumoduko irula ordenentzako hori ikustea baizen gozagarri. ez dugu goratzen. Arek denporak. Azkenian Jon Korkostegi izan da. Entxegu gile? Uste dut, Aurrelaritza osoa.
Ia ba, Omar, ti eske. Omarri ez dio inor kasurik egiten. Omar begira. Heldu da, taldekorik eta txapeldunena. Ez, bere laguna. Beranduago. Omar trigonometria lanetan. Eta barru. Bikaina. Beste 2 puntu. No? 24. Eta 0. Bueno, eta ikusi du eskumuturra eraman dute jokalariak, Ah, berdea, bai. Eta da minbiziaren aurka, Ah, besokoa. bai. Ah. Gaztediko jokolariek daramate besoko berde bat, eta horixe omen minbiziaren aurkako borrokaren aldeko erakusgarri. Eguna, Ah, gaur. bai. Ah. Launikak. Baloia, zure erdik. Andres Díaz. Ondo, Andres. Seguro, balori galdu ez. Lurrera. Hor Vitoria. Txan. Inigorek, ez, ezkerrekin jolasten. Hor Luka. Ondo defentsan Launika. Bai, gero. Ederki Ala, berriro. Aber segiten duen orain, Bera ezkerrak. bakarrik. Berak Ondo begiratu. defentsa, kontuz Eta baloi bisaio, horrekin. baloi libre dago. Horixe gero. Bizi do, baloia Ari. kontuz. Ona. Ederki. Baina, zelako jokaldia. Baina Ordo Omar. Omar. Ordo Omar. Ailegatu da, Tximista, bikain, enseña azkar. bikain. Tximista baina eskanditxi da, Omar. Eta... Zelako abiadura. Hey. Bon, jokaldi ona egin du Launikak, baina... Joe, launikako zazpi hori gazte-gaztea ez da, eta egin du bere biztetako jokaldia. Baina, se ha puesto indiote. Eta, bueno, Omar zegoen hor... Adi eta bizkor. Eta iritsi da. Ez dut diru baloi galdu ditu. Bigarren zati honetan. Karrapa jota. Nor da aritz edo nor da? Bai, arazo fisikoarekin, dabiltzaia, zelaia dago pixkat, Oso astuna da. astuna. Hori egin du aste honetan, zea, gaur egin du, baina partida asterako eten egin du hiriak. Baina bai, zelai astun. Demora eten da? Bai. Badirudi ezin du jarraitu, Leku horretan dagoela partidak ezin dezaten jarraitu. Galdera da. Kanpoan, no? Etxegu marra, etxegu barruan. Jokalariak otik geratzen ari dira, bai, temperaturetu egixe delako. jaiki da, Jaiki da, baina osta-ostari. aditz, arazoarekin. Badirudi ezin duela jarraitu, ordo sakea luzea, Luze bai, baina zabalen. ondo zegoen kokatuta, ondo defentsa, Xabi Jubiño kontuz hor, jarraitzen du Launikak, eta bai, abantaila zegoen, eta azkenian pitatu du zigor golpea, Hortik zer egin? Entxegu bila, ero 3 punto. Eta hola eta zeroan geratzen. kanpora Bai. eta jolastu, bai, Are, tuz. Eta metro batzuk irabazi. bai, ustiko ona, Ona gero, bai. Entxegutik eta 10 metrotara. Bai, hortik. 10 espeira. Beratzi, edo maikin. 10. Ia ba. Aukera orain, eta Ea, hau da unikaren lehenengo
baloi garbia erasoan ekiteko. Kanpora Bigarren zati honetan. Nor? Xabi Antia eta barrura Inigo Ezkerra? Inigo Ezkerra, bai. Eta Xabi Antia eta Inigo Ezkerraren aldaketa? Bate. Bizitzaleko arriskutsua da. Bai, Aritz kanpora joan da. Tuxa. Eta ze gertatu da. Habana egon da. Epaileak zer esan duen, ez ikusten. Uztartzea? Gatik? Alde batera. Alde batera. Eta gaztedik, Berreskuratu du, baloia, Gaztedik. bai? Alde batera pitatu, alde batera boto duela pitatu du epailea. Ia. Gaztedik. Bigarra esateko. Eta, Gaztedik ira. Berriro Ezkerrak. Hiru metroko hasita, baina batez ere hiru aurrenekoak inplikatuta. Montala, bai ere, 5 metrorik handa. Vale, garbi, baina tu ondo jo. Ustiko hori kale. Berreskuratu egin du baloia Unikak. Bete ego marren hontan. Unikak ez teki baloiarekin zer egin. Asko zabaldu du, baina erori egin zaio. Ez aurrera, nonbait. Gaztedik baloia ez du berreskuratu, Unikakoa gauzarte egin du aurrera. Zabaldu. Zabaldu gehiago dira eta Unikakoak, ala ere gorde egin du. Berriro ere gorde. Ondo, Andres. Andresek defensa bikaina. Andresen partidua ona, Bai. Denetan dao. Unika, metrorik irabazi ez. Baloia galdu ere ez. Vale. Barrurantza, baina bertan eten dute, zer? Jokoz kanpo? Baina ez du adirazten. Bai. Ten orain bai, baina adirazi segundu batzuk, garri dugu ikusteko. Zigor golpea. Zigor golpea. Eta ni uste dut berriro... Berriro ere. Ala lirateke 3 eta 3, 6. Baina bueno, ere egitu. Baloi albora. Bai, lehengo lekura. 5 minutu beranduago, lehengo lekuan gaude. Esala. Bai, ordo presioa Launikakoa. Nahi du sartzea Zertan ari du epailarain? baloia. Zer eskatu du? Han, tempora. Eskasean, Unika. Gazteiren 5 Erdira eta bultz. Eta bultz eta bultz. Eta bultz eta bultz eta bultz eta batek ikus. Baloi hori da garbi. Orain atzerantza Unikakoak. Epaileak zigor kolpea Gazteiri lurreratzea gatik. Mol hori lurrera botatzea gatik. Zigor kolpea. Unikak eskuan eta aurrera. Hala ere, 3 metro irabazi. Entxegu marrera ez, metro 2 falta zaizkio. Aurretik, ausart. Hala ere, metro bakarrera. Unika. Aurretik gehiago. Plakatua. Metrorik irabazi ez, baloirik galdu ere ez. Ardaztetik.
Ardatzetik eta atzera metro pare bat. Baloia lurrera, garbi. Ardatzetik berriro. Estu metrorik irabazi. Zentimetro batzuk, baloia. Eta epaileak pitatu du. Zer? Ara. Gazteien aldeko melea. Bueno, pues defensa ederra gazte direna. Bueno, gazte diren defensa ona. Bai, baina ez dut alarri. Ez dut alarri, eraso serioa, eta gazte diren defensa, txukuna. Ari, abant pitatu du. Baloia horren antzer hori saio. Unikari. Naita inez, unika pixkat, jokaldi pare hauetan. Bai. Erasoan 10 minutu darama unikakoek, baina... Bai, gero. Hola, iritsi. Bueno. Errepikatu behar da. Aldaketaren bat, zertan ari dira. Hotz da partidu etena izateko, Bai. bero. Erritmo gutxi, bigarren zati hontan. Bai. Ez eskatu. Ez. Azalpen eske, epailea, nikako aulkitxora, bankillora, ez da izan eskatzen ari den, paper batzu dira, ez direla. Sartu dira urremaleak. Ura barik teia, ero salda balitz. Bai, edo karajilloa. Karajazoa. Soberano. Baina, bueno, hau mosten du erritmoa, partidoen erritmoa, mosten ari da. Bai, ez zaio. Gauza hauek. Ez gorri beltzei, ez berde beltzei, ez zaio komeni. Ez batzuei, ez bestei, bion kalte. Ez da sale hoi ere. Bai. Zinekotua. Narria ere ez dirudi. Zerrote? Ez, uste dut aldaketearekin eukidu arazoak eta zeozer. Bueno, ia, uztartzea, Gazteiren alde. Unikak erasoan galdutako baloia. Entxegu ondarrean. Horrek eramaten gaitu bosteko marrara. Ia ba. Hor dabil, Ibon dabil, ez da? Ez, Aritz. Aritz da. Aratz. Aratz Vitoria. Aratz Vitoria, bai. Aratz Vitoria. Aratz Vitoria. Uztarte, Onde bilize. uztarte erdilaria moduan, Hori. Uztartzerdia, tlaka. Baina aratzek. Gaztedik irabazi. Bultza, bikain. bultza. Gainera bultza. Sendo irabazi. Zabaldu da, hori pase hori eman duena. kontuz. Baloi komplikatu, zikina, bezain itxusia. Bai. Horixe. Nolako itxasotan sartu den Gaztedi bera bakarrik. Baloi jabetza zuen, baina hori irten da eskerrak. NBA-ko jokaldi batekin nahi izan dut. Bai, berriro. Beste bat. Beste bat. Baina, norberaren txegu marratik gertuegi edo. Ia. Gaztedi ze baloi galdu ditu bigarren zati hontan, Egia da, markagailua, 24-0 alde daukala. Bai, baina- Zer baloi oso... Si, zelaian idoia da. ikuste dugu. Unikaren aldeko uztartzea. Bai.
Eta, Bultzadu nork, unikak. unikak. Eta zigor golpea. Ez, ostiko libre. Ez da zigor. Bai. Vale. Luka. Eta, bai. Eta ondo Kanpora. txikatuta baloia, eta Ondo. arriskua kanpora, besterik. Azkar jolastu du. Kontuz. Presioa iritsi zaio, unikari ere. Bi Bai. irritan saiatu dira, eta birritan Gazteiren presioa iritsi da. Ez dute Oso plakatu. ondo. Oso indar. Txu, beraien atzerari hori. Baloia zabaldu, gehiago dira. Gehiago dira, baina ez dute aprobetxatu. Santi jokaldi ona egin du. Bai gero. Ai! Kontuz baloi horrekin. Eta zigor golpea. Zigor golpea. Abantailan zegoen jolasten. Talde naparrak. Zigor golpea. Eta ostikoz. Ia. Bederatzi punto, lirateke. Iru, bederatzi. On ostikoa. Bai. Ederra. Bai gero. Bai, bosteko marran, unika. Berriro ere, bosteko marran, orain gontan, 10 minutu behar. Eta hor dago la única. Joan da jabe. Ba, bigarren zati erasotzen, hontan, bai. gehiago jokatu da Gaztediren zelaian unikarenean baino, eta are gehiago Gaztediren 22ko marran unikakoarenean baino. Zeo zer merezitaz. Ba, bai. Zeroa baino gehiago, bai gero. Ederra. Nola lapurtu du. Berriro ere. Bikain. Adrian. Lurrera. Baloia Gaztedik, bere 22ko marran. Luka. Eta kanpora baloia berriro. Arriskuak. Hau da, arriskua, txika. Kanpora. Deixala. Eta bai. Aldaketa ditut, aldaketa Gaztedin eta aldaketa unikan. Sergio Barrura. Irabazi bat Gaztedi. Andrés Díaz. Lan bikaina. Lan bikaina eginda. Zelako partidua egin du Bestelakoa. Gaztediko Gazte mutila. Andrés Díaz. Sergio Barrura. Sergio Flores. Sergio Gazteago bat. Bere doblea da. Gainera. Ia. Unika, eskasea. Prestatu Unika da kaskarratera jokaldea. eta ondo. Kontuz baloi horrekin. Baloia, lego geizki atera zaiolarik. Pater. Barrura. Kontuz. Eta, sekutatu. Claro, sarrari ezin zaiola gehiagi jipoitu. Ixa jua. Berreta marrute da horre, hori xepitatu, gero. Jarraitasun gutxi. Bigarren zati hontan. Neko aspergarria da. Joko gutxi. Partido osorako espero genuena bigarren zati honetan gertatu. Zen, lehenengo Nasia, zatia lehenengo, divertigarria izan da. bai, izan da. Denetakoa egon da. Lurrera Zigorkopea, Gazteiren alde. uztatzea, bai. Zertzean. Eta Elena Morok adierazi du zigor golpea launikaren kontra. Ioritz kontuz. Ederki. Gauzatu du baloia. Launikak eraso. Berriro hurbil. Ondo presioa Adrian Muzaz. Plakajea. Bilatzen du, jarraitzen du. Bera bakarrik. Baloi berriro kanpora.
beste Horixe bostiko da. bat. Txasko berreskuratu baloia. Gaztei baloia euki eta irabazi ditu hainbat metro. Bueno, neko zikin, hotzitzen hasi da, Aurrera, neko atzera, hotza bai. bigarren zati hau. Bai. Hotza, itxusia, astiro... Nonbait oso nekatuta baleude bezala jokalariak. Bai. Balirudike. Astun dago zela, hori egia da. Lehengo loratura horiek eta ordu lorden falta zaio partida bukatzeko. Ia. Berriro, Elena Moro, bueno, Bere horretan. Hemendik, erritmoa kabina moztu du. honetatik eskertuko genuke epaileak zuzenen adieraztea. Besoa gora, beso alde batera, ikusi duen hori. Bultza gogorra. Kontuz orain, ezkerra Sortzi berriro. bederatzi. Bederatzi amar. Ezker aldetik, Omar, lastima Omarrek Omar. gauza asko pentsatu ditu batera. Beste aban berri bat, Gauza asko pentsatu ditu batera, bai. hormabikoa edo atzera bota eta txapara jodio. Na, hori gertatzen da. Bueno, balaxe. Beste uztartze bat, Neko zikin, bai. Ez da hil gazte difin, uztartzeetan. joku nahasia. Bai, 3 galdu ditu partido osoan, 7 eukita, 3 galdu ditu. Bueno, Oain Gaztedi defentsan. Aber zen guten du launikak, behar du puntuak. baloia Unigaren alde, Unigaren zelaian. Eta baloia irabazi du Galduta. Unikak, irabazi du Gaztedik. Uztartzean, aurkakoan. Hala. Eñaut, Baina, bera Hor, bakarrik, Eñaut. munduaren aurka. Laguntzak Bueno. iritsi zezkio. ondo. Bai, eskerrik asko. Oi! Eta ikusi behar, Bai, ikusi du epaileak. gainetik pasatu da, edo bota egin da Gazteien lurrera. aurkako zigor kolpea. Hor saiatu da Eñautek, Subamarreko entrenatzaile bikaina. Bai, bera bakarrik mundu guztiaren aurka. Ausarta bai, Kontuz. Polita bai, urruna ez. Ondo, Luka. Omar, Omar. kontuz honekin. Omar Kontuz bera honekin, bakarrik, kontuz. elektrizitatea. Oier Montalban gazte Hori da, oia. Monti. Baloia gorde. Eta Argoi garbi. prest. Txasko. Txasko, Sergiorekin, Txasko beti berriro. prest, inteligente, betiko lez. Metroak irabaziz gaztedi, baloia galduz galduta, ere bai. Ostiko Ostikoa Unikak. ederki ikusi du Bizkarra, baina ez, hor Omar dao. Omar Berriro. Berriro, ikusi du ederki Zutik. defentsa, baina hor jarraitzen du. Laguntzak iritsi. Han, itxian, lagun gehiago dira, ezkerra. Hori zer dali. Kanpora jaiten da baloia, ikusten dugu Omar Laminek Ai, arazo fisikoarekin, arazo fisikoak edo neke fisikoa. kea, Giarren nekea, alegia. Horrek zer urte ditu, 21? 23 urte. eta hiru. Ei, eta zelaiaren astuna. Horixe da. Hala ere, egia da, Gaztediko 2 edo 3 ikusi ditugula zelaiaren egoeragatik giarrak eta baina Unikak 3 aldaketa eduki ditu lehenengo zatian. Bai. Bueno, fisikoa gauza bat, ez dakiko, Hemen gabiltzano garai batean ibili ginen da, Asier eta biok, Norbera eta Asier, gazteak ginen, izan ginen garai hartan. Hor dut uxa, Txasko aterako du, Aitor Txasko. Aitor Txasko, beti inteligente. Justo esan dezu eta, Hanka sartzean Norberera. Hor Unikaren doa, erasoa, kontuz. bikaina, baloia zabaldu. Omarrek plakatu, kriston plakajea beste egin du. aldetik iritsi da, salbatzaile.
Zenako plakajea, joki... Bai gero, erabaki zuzena hartu du Unikak. Unika erasoan, aurretik, lehenengo postu hortan. Uno deritzon leku hortan. Berri bere, orain gontan ardatzetik. Eta ardatzetik berriro. Eta metro pare bat irabazita, entxegurako, azken pase hori... Bai, imaginatu du. Eta imaginatu den hori sinistu. Berotzen ari da Bueno. ambientea. Bai, Hamar sale minutu- barruko giroa, astiro joan ezkero, lehertu egin daiteke. Ez da hori prisarik ere ez, gazterik ez daka prisarik, 24-0, 10 minutu falta dira. Urduri, unikari etzezio gauzak atera, horrek urduri egiten zaitu. Eta frustrazioak eta historia. Unikak entxe gutxoren bat merezi luke. Are. Lapurketa, Ez, bai gero, garbi-garbia. Balirudike, unikak berak atera duela eskasa. Eta baloi hori, gazte direna da? Ez, bai baina zigor kolpean. Eta hala dirasi du epaileak. Unikak eskuan. Eta eduki. Epaileak esan du eduki. Eduki eta entxego marratik ostiko gazterik. Baloia txikatzeko moduan. Amabi punto liateke. Hogeta lauta zero eta hogeta lauta amabi. bai. Kriston arazoak gazterik, baina hor... Bai, baina libre irtetzen ari da. Bai hori. Luze eta presioa. Hor... Bai, Abana egin du... konzentrazio arazoa. Jokin, aserre da... Bere buruarekin. Sebastima... Oso erasoa egiteko balot polita Bai, zen. bai. Gauzak irtetzen ez diren ez dira irten eta... Bueno, 8 minutu falta direlarik, nire ustez, gaztedi ondo ibili da, 24 puntu horiek, bueno, Bai, bere baina jokoan. unikarentzako zigor handiegia iruditzen zait. 24-0. Unikak hori baino gehiago merezi du zelaiarekiko, gertatu denarekiko. Bai. Batez ere bigarren zati honetan. Eta gazterik, minutuak usten pasatzen eta... Bueno, bai, gorde, daukasuna gorde. Eta, listo. Ez du, bigarren zatian gaztedirik, ez du ikusi, entxego bat egin du, gaztedik. Bai, baina Eta horixe, bere horretan geratu da. horrekin amaitu da. Aski, zer? Kontuz? Ez dakiz zer ikusi duen epaileak, nik ez Bai. dakit. Eta poltsikora sartu Bai. deskua. Eskua sakelean, zer ikusi du? Horia. Eta txartel horia, hirugarren txartela. Bai, eta hirutik hiru unikaren aurka. Nitro kanpora, 10 minutu. Eta amaitu da partidua Nitroaren txat. Bai, gero, 5 minutu falta dira bakarrik. Luka. Beste baloi bat atxikatu Ustiko. Nahiko nekatuta, Bai. bi taldeak, hala ere, etxituta unikakoak espaitute lortu puntorik Gazteira egin dituzten bospasei bizita hauetan. Gazteiren 22ko inguru areara egin dituzten bizita hauetan. Bai. Eta ustartze honetan, zigor kolpea, Gazteiren aldekua.
Baiak ala dierazita, Elena Moro, ez da partido eskutetik joan, ez da partido itxusitu. Ondo. Ia, Aitor Txasko. Baloia zelai erdian daukala, ustartzerdi, parkatu orpokatzailea. Sartu da, kodea, atzera, ez dute horren bat ere jokatu. Baloi irabazi bai, baina komplikazio handiekin. Ordoa Luka. Luka Usart. Metro irabazten. Falsoan, ona. Sergio, ondo, aurrera. Bestelako topaketa. Kontuz baloi horrekin. Listo, Bai. baloia. Garbi. Zain garbi. Zabaldu. Ezkerra, nagusia. Ezkerrari golpea. Omar baloiakin. Omarre baloia eman, egalera. Hor Tomi, bai, ies. ordoa Tomi. Tomik ies egin eta Gordu du baloia eta alde itxitatik iritsi kontuz. zezkio laguntzak. Jo, ese. Bai, Gaztedi araz. Bai, eraso hontan, Eraso hontan, bai, ondo. bikain. Zelako Alzera talban. Baloia Plakaje ederra. gordea. Ordo Txasko, Are, ez. Zabaldu. Ezkerrarekin. Gehiago zabaldu. Honek gehiago. Ezkerra Gaztia. Ezkerra Gaztiak egalekoari. Eta ordo eñaute, Eta ederki. inauteren txegua. Eñauteren lehenen entxaiua. Ezerrez eta festa. Gaztedik bigarren Bai. zatioten ez du ezerrez egin jokaldeo baino. Bigarren zatiko, lehenengo entxegura eta augera. Eta hortxe, bikain. Hori gaina izan da, baina. Arilkatutako jokaldia, ara hemenka, baloirik galdu ez, erabaki zuzenak hartu. Jokalari guztiek parte hartu dute solidarioki, eta azkenean, bi egaletaraino iritsi da baloia, eta entxegua. Zer den, Ederki. zer den bai. Ez da zigorra ondixe egia, unikak erakutsi duen honetarako. Ez, 29 eta utz. Eta datzi eta zero. Nitzako, unik putu batzuk, oza, entxeguren batean, mereziko luke. Merezi. Edo bi. Baina, bai, rugbia ez da. Hor, Omar Laminek. Omar Lamin, ostikoz. Eta bere, kale. Oiz, barru! Eta barrura, bai. Oina! Beste 2 puntu. Bi gehitu. Oita bat. Gauzatu du, ostikoa. Bi batu! Eta beste jokalari Gaztediko Bai. hor lurrean. Bai, karramba jota, min hartuta. Min hartuta, Arazo giarreko, bai. Fisikoki. Bueno, lan eskerrek egin da gero, Korkostegi. Jon Korkostegi. Jon Korkosteginen gaurko partidoa ere, azpimarratzeko modukoa. Bai. Lan ederra egin du. Da, hartara, bikiak igo zeizkio. Han, baloi, unikaren. Ostiko oso ona. Garbi, esen garbi. Kontuz. Unikak berreskuratu, bere ostiko propioa. Ona, erasoa, ez da txarra, bakarrik dago. Laguntza iritsi da, baina bakarra. Han, ustartze erdiak baloia nahi du. Eman diote. Zabaldu, ea, plakatua izan da, erdikalari hori. Gaztediko bi, elkartu puste egin da lurrean. Hala ere, unikak baloia zabaltzen darrai eskumat arantza, orain, aldo saldatu. Zabaldu, ai, erori egin zaio. Ondo, eta aski, erori egin zaio. Pena, eraso polita antolatu du, unikak honen gontan. Ostiko hartu du. Dirudenez. Gaztediko aurpegian. batek eta besteek buruaren aurkaban diote. Bueno, minutu bat geratzen da. Minutu eta erdi inguru. Paiak esango. Eta maika eta zero. Partidua, bueno, lan egiteko moduko partidoa, egia esan nekatzeko moduko partidoa, jokulariek nekatuta bukatu beharko lukete, nire ustez. Eta Gaztedik sari handia lortu du, ez dut esango merezi ez duena, baina unika gehiago merezi dela bai. Eta zigorra handizi egia iruditzen unikarekiko. Ni ados nago. Ez dakigu zein den jokalari hor dagoen lurrean. Topa egin du adizkidarekin. Bai, bakero. Tupust, buru. Baina, txer, ez dut altxatuko. Bueno, burua badarabil, eskuak ere bai.
oinak hankak ere bai, bueno, min hartuta egongo da, baina zura bi hautsa. Ez da izan larriago. Buruko, hori da, buruko protokoloa. Hori da. Buruan kolpe hartu eskero, protokolo bat existitzen da rugby maila hontan, maila hontan, rugbyan, existitzen da protokolo bat. Eta hau da, buruan min hartu eskero, ospitalera, eta beste. Eta gero, Segun, jolastu gabe, edo... Jolastu gabe, buruko oso larriak izan ditezke. Hartara, holaxe behar du. Handako gure fisioterapeuta. La ruedas no ruedan, tío. Se ensucia la... Hogeita bat garren mendeko teknologia. Balirudike norbera konorterik galdu ez duela. Gure fisioterapeuta Gazteiko fisioterapeuta Donostia bikaina. Ez da larri izan. Hor asistentziak. Minutu erdi falta da, partidua amaitzeko. Eta Gaztediari, bi partido geratzen dira lehenengo fase hau amaitzeko. Eta izango dira Kormonaren aurka. Eta azkeneko partidua lehenengo fase hontan Getxo, etxean. Eta la única geratzen da bi partidu, Gipuzkoa Zortzen aurka eta Oviedoren aurka. Eta gero bigarren fasea izango da. Zer da, bigarren fasearekiko zer? Bai, bueno, bi partidu geratzen dira bakarrik. Bi partidu 10 puntu dira. Bai, baina... Eta ez da eski. Arandako puntu haiek. Bai, baina, bueno, Arandak hobetzen ari da. Jo, Pixkenaka. Bestelako egurre eman ziren Gaztediri. Jo, hobetzen. Ia serioa ez den. Ia ikara baino ez den. Hortxe, pilatxo bat lagun. Bien. Hoi lukete aidian eramatea tarrasa baino, gurpileta baino, esan egite. Bai, gero. Ona Jo Munaren aipu esanguratsua. Minutu bakarra geratu eta ara, min hartu. Ez lukete hobeto ambulantzia dagoen alderantza aidian eramatea. Gurpiletan baino, zela jontan. Bai, animo Gazte.
buruko protokoloa. Eta ala behar du. Bai. Notxo eribeko biak, Julen, Andres Diez, orain ere. Burua den, lepoa den. Bueno, minutu ez eterdi. Partidoari. 31-0. Gustatzea berriro. Uztartzerekin berrasiko dugu. Ia ba. Uztartzea. Gaztedik atera, gaztedik irabaz. Monti, Sortzi, bederatzi. Egal txikitik. Egal txikitik eta arratzetik. Arratzetik Ondo. txaskok irabazi. Oier Montalban. Oier Montalban, markatu. Pum, beste metrotxo bat. Sergio. Baloia goian geratu zaio. Pultza egin behar hori. Eta bultz eta irabaz, eta lurrera, eta listo, eta baloia gorri. Ez? Bai, baloia gorri. Zepitatu. Goian geratu zaiola, eta listo. Beste galdutako baloia, gazteik, 10 bat galdu ditu bigarra zati ondan. Gutxienez. 10 baloi galdu ditu eta zigorra hondirik ez du jaso. Ez. 0. Bueno, uztartzea, unikaren alde. Beraien 10ko marra hortan. Ia ba. Printzipioz, partido ontako azkeneko jokaldia beharko luke. Pum. Baloi aurrera. Bladek, ondo irabazita, unikarnez eta gaztedik bultz. Oso ondo, eskerra, Azute plakajeona. metro bi irabazita, baina urrun. Itzuli baloia. Are, plakatua. Ez dakiz ere egin. Agertu zaio, Bai, eta defensa bat, irudita zaio epaileari espaitu ikusi. Eta argipitatu du, askar jokatuta, unikatuek. Metro 10 bat irabazita. Baina hori bakarrik. Gazteiko defensa ondo joan da atzera. Eta ondo aurrera. Plakatu, lanekin baina ere. Are, unika. Atzerantza, zabalik. Kontu. Eraso polita! Bakarrik, etzeko lagunik. Eskerrak norbait zeukan ondoan. Are, atzerantza, horista deus. Baloia zabaldu, pase polita. Ostikoa Ostikoa, beharra. bai gero, ona topatu duena. Egalera baloia, barrurantza erabaki du, zutik dago, erori egin da. Baloia beti unikakoen. Aurrera ardatzetik. Epaileari eman dio. Bai. Eta horrekin bukatu behar alda partidua eraso hontan. Beste jokaldi. Ez? Eta horrekin bukatu epaileari jodio lako, da suerte txarra. Eta bueno, holaxe, besterik gabe. Lortzeko aukera garbi bat eta... Bigarren zati hau unikaren asearo izan da, hala ere, gazteiren bi entxego egon dira bigarren zati hontan, eta holaxe bukatu da, 31 eta lapez. 31 eta utz. Eta utz. Bueno, ba holaxe. Ba, hurrengo bat erarte ikusentzule maiteok. Ikusiko bea. Venga, Agur, Eskerrik asko, Jon, Bego eta Mario, danoi agur.